Pairatutako bazterketa sindikala gainditu eta intersindikalarekin batera mobilizatu da lab gaur Baionan, maiatzaren lehenean. Langile klaseak sortutako aberastasuna birbanatzea premiazkoa da, eta horixe aldarrikatu dugu. Gerlak, prekaritatea eta bizitza beraren suntsipena besterik ez dakarren sistemaren aurrean, langileon bizitzak erdigunera ekarri behar direla ozen esan dugu. Parean, daukagu egunetik egunera, autoritarioagoa eta neoliberalagoa den frantses estatua. Haren politikei aurre egiteko konpromisoa berretsi dugu gaur. Gure lantsariak eta pentsoak defendatuko ditugu. Egiturazko soldata arrakalarekin amaidadin exerrituko dugu. Zerbitzu publikoak indartu daitezen aldarrikatuko dugu. Baina horretarako, herri mailako tresnak behar ditugu. Hala nola, lan kode eta gizarte segurantzako kodea. Norabide horretan lanean segituko dugu. Kolektibitateetan, enpresetan zein karrikan. Langileek euren erabaki ahalmenaz jabetu eta hemen baldintza duin eta bizi, lan egin eta erabaki dezaten borroka jarraituko dugu. Hori da, laben konpromisoa.